niretzat feminismoa da bueno, bizirauten laguntzen diten pentsaera bat eta ikuspegi bat. Emakume gisa gertatu zaizkidan gauza pila bat, ezin egona sortu diaten gauza asko, mina sortu didateanak, amorrua sortu didatene gauza asko, ba, politizatzeko zubi bat. Alegia ez pentsatzeko nire arazo personalak diala edo nire izakeraren ondorioz gertatu zaizkidala hainbeste gauza, baizik eta ba, emakume naizelako, zapalkuntza patriarkal bate existitzen dalako, eta nik bezalaxe ba, beste emakume askokin konpartitzen duten zerbait dalako. Ez? Osa, feminismoak suposatzen duena da, zuk zure burua kritikoki berrikustea. Ez, ez da hartzen duzun pegatina bat edo denda batean erosten duzun kamiseta bat eta gainean jartzen duzuna, eta ez, baizik eta bai da hausnarketa sakon bat, eta gainera alde pribatua eta publikoa ukitzen duena. Nei lagundu dit, ba, nolabait personaletik, ba, kolektiborako salto hori iten, ez, bueno, badago esaldi bat, esateun, ez, feminismoa da, personalki bizitzeko modu bat eta kolektiboki borrokatzekoa, ez? Bueno, asko gustatzen zait, egia da gaur egun asko sentitzen diala feminista edo izendatzen dutela bere burua feministatzat, baina uste dut oso garrantzitsua dela praktikarako salto kolektibo hori, ez? Politizatzea, esango nukelako beste edozerren gainetik dala teoria politiko bat mundu ikuskera zehatz bat ematen diguna, horregatik esaten dugu askotan, ez, betaurreko moreena, eta bueno, laguntzen diguna, ba, beste prisma batetik mundua eta errealitatea begiratzen. Gaur egun feminismoan egoteko modu pilo bat daude. Modu pilo bat daude, bai? Baude praktika batzuk kulturala direnak, zori deba da, ez? Baude praktika feminista kulturalak, eta badago jende bat bere feminismoa hortik praktikatzen duena. Modu askotara. Eta gero, feminismoaren barruan, pentsamendu eta talde korronte piloa daude, ez? Ez da inbeste zema klase dauden, da zema borroka dauden feminismoan barruan, eta nor banako edo taldeek nu jartzen duen gorputza, eta ez gainera betirako, esan nahi dute, ba, momentu batzutan lehentasun batzu daude, eta hor sartuko zea buru belarri, ez? Ba, daude talde batzuk, adibidez, ba, sexualitatearen askapenean jartzen dutenak indarra hundien, ba, bueno, hor dauden kideen, bueno, beharra premia eta konplizitateak hortik dator zelako, eta bueno, badaude, ez, ba, boiera taldeak, eta. Bueno, ni boiera bezala seguramente hori da nere etxea, ez, boiera bezala eragin dezakedan edo zein esparru, edo zein ikuspuntu, eta bueno, hortik beti eraingo dut Twitterren bale madare, ez, hori da nere lekua, eta hetero araua suntxitzea eta hetero arauari bueltat ematea bintzat, bai izango dira nere personalki igual, gehien egon nahi zena ez. Badago feminismoa eta bertzaleagoa dena, eta Euskal Herriaren ikuspegia bere ardatzean duen, adibidez Euskal Herriko bilgune feministak, ba, badu ardatzean, bere ardatzean Euskal Herria eta Euskara da erdigune nagusi bat, eta beste feminismo batzuentzat, ba, ez da ardatza hain garrantzitsua Euskal Herria eta Euskara. Zapalkuntza hirukoitza hortatik abiatzen du, ez, errealitatearen ikuspegi hori eta da, bueno, ba, nazio edo herri bezala zapaldua gaudela, emakume gisa zapaldua gaudela eta klase bezala zapalduak gaudela, ez. Badago feminismo marxista, ez, momentu honetan indarra hartu duena, ba, lehen ere bazegoen ala, laurogeiko hamarkadan, baina momentu honetan indarra hartu duena, ba, euskarari ere bere lekua hartu diona, ez, eta bueno, mugimendu hortan adibidez, ba, klase ikuspegiak du garrantzia handien, ez da, langile emakumearen ikuspegitik ardazten dituzte bere aldarrikapen nagusiak. Daude neska gazteak ere, ba, bere interpretazio propioak ite dituenak, ez da, gaztetasunetik ere ekarpenak egiten dituztenak, daude azkeneko urteetan oso indartsu, ba, feminista dekolonialak Euskal Herrian, ez, edo, bueno, emakume migratu eta razializatutakoak elkartzen dituzten elkarteak, batzuk mistoak, ez, Euskal Herrian jaiotako beste batzukin elkartzen dianak, eta beste batzuk ez mistoak, ez, bakarrik emakume
arrazializatu eta migratutakoak biltzen dituenak, eta bueno, haien proposamena da ba, feminismo antiarrazista bat itekoa. Ez. Kritikoak izan dira feminismo ez dekolonialekin edo feminismo txuriekin, eta kritika horiek onartu behar dira, esan nahi dut, ez dago, ez da nire posizioa, ni agian nire feminismoa edo nik landu dudana orain arte, ez da dekoloniala, baina ez dute, horregatik ez dute esango hori ez dela feminismoa, eta askotan, segureta ze feminismo hildo sartzen diren, kritikoak izango dira, orain arte egon diren, hori ez, feminismo batzuekin edo praktika batzuekin. Bueno, nik uste praktika feminista asko daudela, eta gaur egun hitz egitea korronte feministei buruz, niri behintzat egitea zait pixka bat zaila. Bai, iruditzen zaidalako zenbait taldeetan ere uztartzen dira, uztartu gaitezkela, bai korronte edo ikuspegi ezberdinak. Asko edan degula feminismo erradikaletik, asko edan dugu ere edo saiatu gea edaten feminismo beltzetik edo lesbiana feministetatik, ez bereziki planteatzen dutenean edo feminismo sozialistetatik edo marxistetatik, ez bereziki planteatzen dutenean zapalkuntzen arteko artikulazio bat dagoela, gurutzaketa bat dagoela, gurutzaketa, osea, zapalkuntza horiek ez diala batzen, eta horren ondorioz emakume guztiak ez gehala berdinak eta gure artean ere bereizkeri egoerak existitzen diala, ez? Bi kezka nagusi bezala, Euskal Herriko mugimendu feministan parte bezala, netzako dekolonialitatea eta transsexualitatea dira. Nire ustez, zoaintxe bertan, ba, heldu nahi dizkidan bi gai, ez? Zorretan gauden bi gai irutzen zaitez, mugimendu bezala. Gero dago beste korronte bat edo mugimendu bat dala transfeminismo bezala izendatu zana, 2009 urtean hartu zune izendapen hori, eta bereziki dator, queer teorietatik, 80. hamarkadan queer teorien garapen hortatik, azaleratzen duen gatazketako bat da sujeto politikoarena zalantzari gabe, zein da emakumea alda, edo emakumeak aldia ordezkatzen dutenak mugimendu feminista bakarrik, zer gertatzen da putekin, zer gertatzen da lesbianekin, zer gertatzen da transexualekin, ez horiek guztiak sartzen ditugu ez emakumeen zaku hortan. Gaur egun esango nuke identitarioa baino praktika guntzo bat dala transfeminismoa, ez? Nondik eragiten diozun eta zer daukazun biztan. Ertzei begiratuko dien mugimendu bat, mugimendu feminista bada, ez? Ez dana norberaren ongizatearekin konformatuko baizik eta beti ikusiko duna zenbat ertz dauden, ez? Intersezionalidade guzti horretan, eta beti hoien lekutik ingo duna aldarri. Bueno, nik uste dut oso garrantzitsua dela konstiente izatea ez dela existitzen feminismo bakarra eta ondorioz planteatzen duen alternatiba politikoa edo proposamen politikoak badiala ezberdinak ere. Gauza batzuk bai ukatzea, esan nahi dut eskuineko feminismoa ez da feminismoa, deitu nahi badiote ere, hola, botinek ere esan zuen feminista zela. Ez nik uste etor baduela Euskal Herri batez ere edo transfoboa dela, bai, deitu zure buruei feminista, baina transfobiak herri ondako mentate historikoki herriotako feminismoan Euskal Herriko nesetete. Ez du leukiki. Eta ez dukiko orainzuk zure burua izendatuta ere, ez? Nik ez dut ulertzen sistema patriarkala kapitalista gabe eta sistema koloniali gabe. Orduan, gurutzaketa hortatik saiatze gea gure borroka antikapitalista, antikolonialista, antiarrazista eta antipatriarkala edo feminista izan dadila. Antikapitalista ez balin bada, eske apenas lortuko deun kapitalismoan kontraritan ez balin badu, emakumentzako eta beste gorputzaskontzako bizitzago berik. Feminismoa garatuko balitz kapitalismoarekin bukatuko genuk, ez? Hori da feminismo radikal bat. Osea, feminismo instituzional bat edo feminismo berdintasunaren feminismoa ez da radikala izango da reformistagoa, ez? Zentzu horretan, gure feminismoa da iraultza bat proposatzen duen feminismo bat, ez? Benetan aldaketa sakon bat bideratu nahi duen posizio politikoa. Hain radikala eta hain sakona, nun azkenean esaten dugu, eske feminismoa benetan garatuko balitz, azkenean gure gizartean emakumeak eta gizonak gaur egun
gaur egun ulertzen ditugun bezala, ez lukete zentzurik izango, osea, zentzu horretan radikala, ez?